Debabarrena berritzen egitasmoan helburu nagusia da eskualdeko berrikuntza sozialeko gaitasuna handitzea eta eragileen arteko elkarlana sustatzea. Zertarako lortu nahi dira helburu horiek, eskualdeak dituen erronka sozial horiei erantzuna eskualdetik bertatik emateko eta kontutan izan da eskualdeko berezitasunak. Eta guzti hori lortzeko bil lanildo edo jorratu ditugu, eskualdeko 6 proiektu aukeratu ditugu eta ebaluatu ditugu Eluiarrek diseinatutako metodologiaren bidez, eta bestetik espazio bat sortu dugu eragileekin, nolabait etorkizuneko erronka horiei buruz eta gogoeta bateratu bat iteko. Gizarte berrikuntza hori ematen dio erantzuna. Errankoi sozialei erantzun bat ematea, baina era ezberdinetan. Nolabait, jende guztiaren parte hartzez, elkar banatuz, elkarlanean, era ezberdinean erantzuan ematen. Eta ze ematen dugu eskualdea? Gertutasuna, hurbiltasuna, eragarritasuna. Hori nahi du eskualdea da esparru egokiena gizarte berrikuntza aurrera eraman ahal izateko. La innovación social se da todos los días y, por tanto, de la misma forma que incorporamos de forma natural las innovaciones tecnológicas, como pueda ser el ordenador o el móvil en el bolsillo, la sociedad también innova en cuanto a sus relaciones. Nadie pone en tela de juicio que hoy las personas se relacionan de otra forma distinta con la administración. Nadie pone en tela de juicio que hoy las personas se relacionan entre sí de forma distinta. Nadie pone en tela de juicio que las personas, la sociedad, hemos incorporado personas de otras nacionalidades y de otras culturas de forma prácticamente natural. Esto es innovación social, esto hay que evidenciarlo y por tanto era la intención de Devegesa el evidenciar. Nik uste aurrean ditugun erronka handiena direla ongizatea, hau da biztanleei bizin modu eta baliabide egokiak eskaintzea eta bestetik kohesio soziala lortzea. Eta horretarako lortu behar duguna da langabezi tasak gaur egun nahiko altuak ditugunak eskualdean jaistea eta bestetik hezkuntza maila igo, ze ikusten da langabetuen artean gehienak direla hezkuntza maila baxua dutenak eta proiektu berri eusteko, ekiteko aukerak eman. Bestetik badago erronka orokor bat Euskal Herrian zahartze prozesuari horre egitea eta egokitzea eta nik uste hori direla etorkizunari begira erronka nagusienak. Soraluzeren kasuan ere langabezi tasa altua izateaz gain immigrazio tasa altu ere badaukagu eta horrek azken finean zuzenean eragiten dio langabezi tasari, zeren eta zoritxarrez kualifikazio baxuko pertsonak daude udalerrian eta horiek arazoak dituzte lan merkatura sartu ahal izateko. Gure helburua da egoerari buelta ematea. Egoera honi nola, elkarlanean enplegu maila eratu da, Debabarrena mailan, Devegesak koordinatzen duen enplegu maila, eta enplegu maila hortan zehaztuko dira etorkizuneko ekintzak eta ildoak egoera honi buelta emateko. Eskualde honetan, herri guztietan lehen, oin ez hainbeste, enpresa beteta zegoazen, eta denporeakin joan gara galtzen indar hori, ez? Nola rekuperatu hori izan behar da erronka bat. Ze hori ezin dugu galdu. Gure esakera ero gure beti euki dugun gauzia ezin dugu galdu. Hori da, barroan dakagun zera eta indarra zertuta jo. Hala ikusten dut. Indargune bezala nik aipatuko nukena da jarrera. Orain arte izan dugun jarrera eragileen aldetikan. Egia da placer badala proiektuan parte hartzea, ze guztiak proiektuaren baita ipintzen dute daukaten onena. Eta hori eskertzekoa da. Beraz nik zerbait azpimarratu Devegesak zerbait azpimarratu beharko balu hori izango litzateke. Eragile ezberdinak proiektuaren inguruan daukaten jarrera positiboa eta lan egiteko gogoak. Nik ikusten dut dauala eboluzio teknologiko handi bat ez dela harmonizatu eboluzio sozialekin. Eta hor egolike ahultasuna. Hitz bada, nire ustez, fundamentala. Kooperazioa eta solidaritatea.
Nik usten dut erronka sozialak partaidetzan daudela asko eta Debabarrenian eta bereziki Geoparkian hori ikusten da pixkat gabeziak, ez? Proiektu gazte guztiak moduan badaukatela gizarteratzeko behar hori. Nola egin aurre, nik uste Bailaran eskualdean badugula ohitura elkarlanean ekiteko, eta hori garrantzitsua da aurre egiteko etorkizunari, eta bestetik badakagu ere eskarmentua, esperientzia garai berriei egokitzeko. Hortaz, ni optimista naiz etorkizunari begira eskualdean. Helburu garrantzitsua daukagu urbanistikoki, herrian daukagun enpresa zahar hauek bota eta gune desberdinak birgaitzean. Eta Geoparkiak bereziki eredu berri bat da, gauzak modu desberdin batean egiteko aukera ematen du, bertako balioak erabiliz, bai naturalak, bai kulturalak, bai geologikoak, hortan oinarrituz beste modu baten lan egiteko aukera emoten da. Orduan hori eredu moduan bebai, nik usten dut erronkari aurre egiteko baliabide bat dela.